duena, eta bera horretan dago, eta berak esan dudan bezala oso kurrikulum zabala dauka, 200 artikulu zientifikotik gora, eta liburu eta txosten garrantzitsuak argitaratu ditu, eta Cambridge eta Manchesterreko unibertsitateetan ibilia da. Beraz, nik uste dute guretzat esan dudan bezala privilegio bat dela berak hemen gurekin eukitzea. Eskerrik asko, Unai, eta zurea da hitza. Vale, eskerrak nik eman beharko nituzke, bai zuri, bai katedrari, eta ona etorri zareten guztiei, ez? Gainera, halako hitzaldi bat euskeraz ematea benetan niretzat plazerra da. Halako gaietaz, munduan zehar ibiltzen gara, munduan planetan, hainbat herrialdeetan eta hainbat hausnarketa partekatze ditugu munduko hainbat pertsona eta zientzialariekin. Eta, etxean gaudela, Euskal Herrian gaudela, euskeraz hau gai honen inguruan hausnartzea eta zabaltzea eta eztabaidatzea oso aukera polita iruditzen zait. Ni Gasteiztarra naiz, jaiotzez, Gorbeiako Magalean bizi naiz, baina Arabaldean, eta Leioan daukagu gure lantokia, BC3, Leioako kampusean. Eta, Araba eta Bizkaia artean ibiltzen naiz, eta horko autobian eta autopistan halako burutapen asko kilometroak eginez, ere erabiltzen dut, kotxean eta autobusean. Eta gaur honan entorrela, espero nuen, edo imaginatu nezaken, jendeak klima aldaketa gori-gorian dagoen gai bat denez, klima aldaketa zerbait jakitea nahiko zenuketela, baino baita ere naturaz. Gauza da klima, hor ikusten eta usaitzen ez duguna, klima sistema oso komplexu bada, eskala planetarioan ematen den fenomeno asko daude klimaren gain eragiten dutenak, eta hortaz hitz egiteko ez naiz etorri berez, baino krisi sozioekologikoa hitz egiterakoan klima larrialdia zerbait esan behar dela, uste dutez. Baina gero, hortik pasako naiz azkar naturaren baloretaz hitz egiteko. Zer dira baloreak edo balioak? Hitz hau asko erabiltzen dugu gure egunerokoan. Zenba balio duenek? Nire baloreak, nire printzipioak. Baina bakoitzak pixkat erabiltzen du bere intuizioen arabera hizkuntzak ahalbideratzen duen moduan. Eta hizkuntza ezberdinetan kontzeptu horrek esanahi ezberdina dauzkare bai. Orduan, krisi soziologikoa planetarioa denez, ez denez bakarrik Euskal Herriko gai bat. Horrelako hitzaldiak leku askotan ematen dira, fenomeno hau globala delako, balioetaz hitz egiterakoan, ere pentsatu behar dugu, ze ezagutza sistemak erabiltzen ditugu balioetaz hitz egiteko, ze hizkuntza, ze kontzeptu, eta hortaz pixkat arituko gara. Agian, pixkat abstraktu egia irudituko zaizue batzutan, baina saiatuko gara adibidetara ekartzen eta pixkat intuitiboa egiten, halako hausnarketa. Ingurumen krisia, partida batetan egongo bagina, zesan genuke. Badakigu, ingurumen arazo larria dauzkagula, nire bikotekideak seinalea egingo lidak eta esango zuen. Baina baita ere gizarte eta ekonomia alorrean arazo asko dauzkagu, sistemikoak izan daitezkena gainera, beste batek, esango luke bai, eta osasun alorrean ere bai, eta hainbat sektoreak badirudi krisietan edo krisi sistemikoetan murgilduta daudela edo, ez? Eta horregatik niri gustatzen zait, larrialdia hitz egin dezakegu, nahiko kontzeptu berezia da larrialdiarena, ez? Baina, krisi ekosozial batetan murgilduta gaudela, nun ingurumena eta gai sozialak elkarrekin oso lotuta dauden. Eta honetaz hitz egingo du garen naturaz hitz egiten dugunean. Ze gure buruari galdetu aldi esaiokegu zer da natura? Objektu bat, nigatik kanpo dagoen zerbait da, ni natura naiz, orduan ez dago hor kanpoan, eta orduan, klaro,
kognitiboki eta filosofikoki pentsatzerakoan natura zer den ere, beharko dugu naturaren balioetaz hitz egin ahal izateko. Eta ikuspegi anitza daude honen inguruan. Kulturalak, erlijiotik datozenak, historikoki oso barrendatutak dauzkagunak, eta orduan ez da gai erreza. Orduan, museko partida batetan bezala, ez dakit hor dagoa txikira edo handira izan beharko litzateken, nik uste dut handira izan jolastu behar dugula, ingurumena hitz egiten dugunean, natura hitz egiten dugunean, horrela pentsatu beharko genuke partida, handira jolastu beharko genuke eta ez txikira. Eta iruditzen zait, gizartean, orokorrean, ez dut esango arlo konkretuetan, edo adibide konkretuetan, baina naturaz eta ingurumenaz hitz egiten dugunean normalean txikira jolasten dugula. Eta badauzkagula beste gai batzuk nahiago dugula handira jolastea. Gure ekonomia, osasuna, horiek handira jolasten dugu, ez? Eta jendea badauzka iritzi batzuk, eta ingurumenaz, partidan sartzen da, baina hori ez baldin badago ingurumenaren inguruan zerbait irabazten, harritxo bat eramaten du besteak, eta nik ekonomia hitz egingo dut, pixkat simil hori edo. Eta nik uste dut, ingurumen edo larrialdi sozioekologikoaz hitz egiterakoan handira hausnartu beharko genuke. Eta, ekonomia zaratago balioetaz hitz egingo dugu, ni ekonomilaria naiz berez, hemen sarrikon lizentziatua, gero doktoradutza ere ingurumen ekonomian egin nuen atzerrian, eta normalean balioetaz hitz egiten dugunean, politikan ere bai, edo politikoek balioetaz hitz egiten dutenean, normalean balio ekonomikoetaz hitz egiten dugu. Gero, agian balioak printzipioak bezala ere adierazten dira, eta hor ekonomilariak ez daude oso gustora. Printzipio etikoak eta moralak badirudi hori ez dela ekonomiaren parte bat, baina berez, ekonomiaren jaiotza orain dela mende pare bat, gure ekonomilari klasikoek bazeukaten buruan ekonomia morala, nola handitu gizartearen ongizatea, baina arlo moral batetik ere bai. Eta hori txertatzen zuten ekonomiaz hausnartzerakoan, eta iruditzen zait gaur egun hori pixkat ahaztuta daukagula eta ekonomia ematen du dela zientzia objektibo, neutral, balio gabeko bat, eta fisika izango balitz bezala, ez? Eta ez horrela. Orduan, ekonomilari ekologikoa izan da, natura zer den, balioak, eta badaukate hor puntu normatibo bat, esan nik, badaukat ideologia bat, existitzen naiz, pertsona bat naiz, Euskal Herritarra naiz, nire historia daukat, nire ikuspegia daukat, eta gai hauetaz hitz egiterakoan, ezin diot muzin egin nire posizionalitate horri. Ez dut honetaz gehiago sakunduko, baina zientziak eta badago horre zientzialari talde garrantzitsu bat, nazioarte mailan ari dena, planeta dauzkan langak, ze punturaino ari garen langa horiek edo muga horiek pasatzen edo ez. Planeta sistema oso konplexua izanik, bere kapazitate o ahalmen propioa daukalako bere burua erregulatzeko, edozein bizidun, edozein ekosistema bezala. Lehen esan dugu, klima, edo sistema klimatikoak, sistema konplexu bada, eta erregulatzeko, badaude moduak klima erregulatzeko, gua saiatzen ari gara nola baitu hori erregulatzen, baina klima hitz egin dezakegu landa inguruaz, hitz egin dezakegu, hainbat alorretaz ingurumen alorrean, eta badirudi, batez ere hemen Europan, bigarren guda mundialaz bukatuta Europa eta ez bakarrik Europa, Japonia eta leku askotan, rekonstrukzio prozesu bat sortu zen, beharrezkoa, azpiegiturak eta ekonomia berri bat sortu zen. Hain berria sortu behar izan genuen, adierazle berriak behar izan genituela. Adibidez, barne produktu gordina, erderaz, produktu interior bruto edo, hori garai horretan asmatu zen. Lehenago, ekonomilariek beste adierazle batzuk erabiltzen zituzten, ekonomia nondik nora zijoan, edo ondo zijoan, edo ez jakiteko, edo. Baina, historikoki,
orain dela, bueno, 20. mendearen bigarren zatitik aurrera, ekonomia berri batetan sartu garela ematen du, fase ezberdinak izan ditugu, eta orain fase batean gaude, auskalo hemendik 10 urtetara, 20 urtera ze beste fase batetan egongo garen, baina bai dakiguna da, eskala planetarioan gure ekonomiaren metabolismoa izugarri azkartu dela. Eta zer da planetaren metabolismoa? Gizakiaren metabolismoa bezala, ez? Guk ondasuna beritu, jaten dugu, gero botatze ditugu hondakinak, eta gure sistema propioak eraldatze ditu jakiak eta elikagaiak, energia eukitzeko eta funtzionatu ahal izateko. Gure ekonomiak ere antzeko gauza bat egiten du, ez? Ondasuna jasotze ditu, eraldatze ditu, hondakinak sortze ditu, kontsumetzen dugu, produzitzen dugu, hainbat gauzak, trukatzen ditugu gauzak, ondasunak eta bar, eta metabolismo hori asko azkartu da azkeneko hamarkadetan. Eta ez bakarrik azkartu baizik, eta, azeleratu egiten da. Eta hori pixkat somatzen du barne produktu gordinaren tasen hazkuntza ikusita. Hori adierazle antzeko bat, ez? Ekonomiatik jasotzen duguna. Barne produktu gordinaren hazkuntza tasak esaten duguna da, gure ekonomiaren balio erantsia zenbat igotzen ari den urtez urte edo hilabetez hilabete, azkenean hori sortzeko badago oinarri fisiko bat, ondasunak, natura. Naturatik jasotze ditugun, eraldatze ditugun, batzuetan ingeles ateratzen zaite, produktuak, ez? Eta pixka bat, klima aldaketa, bianistasunaren galera, arazo planetario hauek ere badatoz nolabait gure metabolismo, guk planetarioki sortu dugun metabolismo horren hazkuntzagatik, ez? Ere egia da, ekonomia baldin bada, eta horrela pixkat definitzen dugu ekonomilariok, gure etxea nola kudeatu dezakegun jakiteko ze sistema behar dugun hori da ekonomia, gure etxea kudeatzeko modua, eta eukidezakegu ekonomia familiar bat, eukidezakegu nazio bateko ekonomia bat, ekonomia planetario bat edo globala, ez? Azkenean hori da gure etxea. Zein da gure etxea? Ez depende. Zergatik ondo kudeatu behar dugu gure ekonomia, edo gure ondasunak zergatik ondo kudeatu behar dira? Gizartaren ongizatea bultzatzeko. Hori da, horretako da. Hori da ekonomilariok ekonomiako lizentziaturan lehenengo gunean ikasten duguna. Hori da teoria. Eta orduan, adierazle ezberdinak erabiltzen ditugu, neurtzeko, ze punturaino, metabolismo ekonomikoak eragiten digun ongizate altuago bat edo txikiago bat, eta hor dauzkagu, hainbat adierazle, langabezia, inflazioa, eta bar, luze bat. Baina azken finean, nahi duguna jakin da, nola kudeatu gure etxea, gure komunitatearen ongizatea handitzeko, eta gure komunitatea izan daiteke herri bat, familia bat, nahi duguna. Hor eskala, hor guk jarriko genuke. Baina, badira kritika batzuk, esaten dutena, barne produktu gordinaren hazkuntza etengabea, hau da, gure ekonomia materialaren, eta batzutan ez hain materiala, gaur egungo ekonomia oso inmateriala da, fluxu finantziero asko daude hortik, baina horren hazkuntzak ez dula zergatik beti, eta empirikoki bizkat ere frogatuta badago, ez dula linealki gure ongizatea handitzen. Eta hemen adierazten dizuet, askotan erabili izan den grafika bat. Ez dut esango, datu hauek euneko eunean ados egon aitekeenik, baina hemen pixkat esaten duela, gure pertsona bakoitzeko errenta, eta barne produktu horreina da errenta, gure errenta, gure diru sarrerak, zema eta gehiago igo, pertsona bakoitzeko, ez da herrialde baten errenta maila agregatua baizik, eta pertsona bakoitza gure bankuan edo gure poltsikoan dakagun errenta handituz doan heinean, gure ongizatea, eta ongizatea neurtu daiteke modu oso ezberdinetan, baina esango ez, bota ezagun orokorrean gure ongizatea igotzen dela. Baino,
bai, hasieran oso pobrea garenean, errenta igotzerakoan, hori erlatiboki gure ongizate asko hasi daiteke, baino ongizate maila ertain edo erdi altu badia ben izan eskero, errentaren gehikuntza berdina ez duela ein horretan gure ongizatea handitzen, bai. Eta hori oso interesgarria da. Eta galdetu dezakegu eta zergatik ez? Bueno, pentsatu dezakegu, behin errenta oso altua dauzkagunean, ere gauza interesgarriak sortu ditzakegu gure ongizatea handitzeko, baina ere beste gauza negatibo asko ere sortu daitezke. Eta hor ziurtasun eza, eta hor kriminalidadea, eta hainbat gauza, ez? Naiz horretan sartuko. Baina hor baude faktore sozial batzuk, zein ez duten kontuz, errentaren hazkuntza etengabeak ez duela zergatik, ongizate handitzea etengabe bat sortuko. Eta hor orduan, eta hori normalen hortaz ez da hitz egiten. Baina baldin badakigu muga planetarioa gainditzen ari garela. Osea, planetaren sistema ezberdinen mantentzeko, funtzionamendua mantentzeko ahalmen hori murrizten ari garela, eta aldi berean, eta batez ere, metabolismo ekonomiko oso azkartu batengatik, etengabekoa dena, eta gainera aldi berean ikusten dugu ekonomia askotan, batez ere ja errenta maila oso altua daukaten herrialde askotan ongizate maila ez dela hainbeste igotzen, hemen orduan zerbait interesgarria somatzen ari gara dagoeneko. Eta horregatik, zientzian eta gizartean ematen ari dira, eta Europan, Bruselan ere bai, eta Bruselako parlamentuan horrelako sesioak ere izan dira, eztabaidatzeko zein punturaino Europak bultzatu behar duen orain arte ezagutu dugun hazkuntza eredu berdina. Nik ez dut esango hazkuntza behar dugunik edo behar ez dugunik, hori da eztabaida bat. Baina eztabaida eduki behar dugula uste dut oso importantea dela esatea. Eta hazkuntza ekonomiko bat behar baldin badugu, gure ongizatea babesteko edo bultzatzeko, ze hazkuntza mota. Ze hazkuntza ez da bakarrik arlo kuantitatibotik ulertu behar, baizik eta kualitatibotik ere bai. Ze balio erantzi ekonomikoa eman nahi diogu gure herrialdeari. Nondik? Ze ondasun nahi ditugun ekoiztu edo kontsumitu eta zeintzuk ez. Non produzitu, nondik ekarri, hori da hazkuntzaren arlo kualitatiboa. Hazkuntza ekonomikoaren arlo kualitatiboa. Orduan hor ematen du hor badagoela zerbait hausnartzeko gutxienez, naturaren balioetaz ere hitz egiten hasi behar dugunean. Natura zergatik dan garrantzitsua ekonomiarentzat, osasunarentzat, eta ekonomiarentzat natura beharrezko zerbait da. Eta natura hitz egiten dudanean, esan dut, ondasun naturali pilo bat behar ditugu gure egunerokoan, ekonomiaren metabolismoak behar ditulako. Bueno, klima aldaketaz hitz egiten dugunean, eta segurazki 1,5 gradutako beroketa globalaren langa hori noizbait entzungo zenuten, egunkarietan, 2015ean Parisen akordio politiko oso garrantzitsu bat egon zelako, non munduko 200 herrialdek adostu zuten behingoz, urte asko eta gero, klima aldaketari muga bat jarri behar zitzaiola. Osea, beroketa planetari langa bat jarri behar zitzaiola. Eta politikoki, erabaki zen, baino oinarri zientifikoak kontutan hartuz, planetaren 1,5 gradutako beroketa baino altuagoa ez genukela onartu behar, eta saiatu beharko ginatekela 1,5 gradutako langaren azpitik egoten, edo gutxienez 2 gradutako langatik azpitik egoten. Bueno, egunkariek irakurtzen badituzue, dagoeneko, esaten ari gara, lehen orain dela 2015ean, ematen du orain dela asko, ez dakit, niretzat orain dela oso gutxi. 10 urte baino, orain dela 10 urte baino gutxiago, baino zientziak 10 urtetan izugarrizko ezagutza sortu dezake, edo lehen ez genikizkin gauzak orain badakizkigu, eta klimaren inguruan zientzia oso azkar doa ere bai. Ez bakarrik
klima larrialdia hitz egiten dugunean, baina klimaz gero eta gehiago dakigu, eta lehen pentsatzen nuna, orain dela 10 urte, mendearen bukaerako jarriko dugu langa hori, 1,5 gradutako langa, 21. mendearen bukaerako jarri genuen langa hori, Parisen, akordio horretan, dagoeneko oso gertu gaude langa hori pasatzeko oso gertu gaude. Honek zer esan nahi du? Zientzilariok, ere bai, eta zientzia eta politikaren arteko elkarlan horretan, ez genula uste hain azkar emango zirenik prozesu klimatiko batzuk. Eta ja pentsatzen da, hurrengo hamarkadan ja 1,5 gradutako langa pasako dela. Horrek ez du esan nahi, urteren batetan, hilabeteren batetan 1,5 gradutako langa ez denik pasako da. Eta hau neurtzen dugunean, normalean esaten dugu da, urte osoko bataz bestekoa 1,5 gradutatik bera egon behar dela. Urte batetako eguneroko temperatura guztiak hartuta, bataz besteko bat egin eta ez genulokela pasa behar 1,5 gradutatik. Jadanik esate dute urrengo urtean edo aurten, edo urrengo urtean egun askotan edo hilabete askotan 1,5 gradutatik gora egongo garela. Baina ikusi beharko dugu, urte osoaren bataz bestekoan 1,5 gradutatik goitik edo betik egongo garen, baina azkenean esaten ari garenare oso hurbil gaudela. Eta, toaia botako dugu? Ez, noski ezetz. Agian pasako dugu 1,5 gradutakoa hemendik 10 urtetara, eta orduan gure borroka izango da 1,6tik ez pasatzea, edo 1,7tik. Azkenean, diferentzia txiki horiek ematute, guk ez dugula nabarituko, baina hau da, imaginatu, munduan bataz besteko temperatura aldaketa, horrek ez duzen nahi, leku ezberdinetan aldaketa berdina egongo denik. Leku askotan, beroketa oso azkartua eta oso handia daukagu, eta beste leku batzutan esain handia. Ikusten baldin badugu, eta honekin pixka klimaz nahiko nuke bukatu, baina ikuspegi orokor bat, ze gertatu zen, 1960 hamarkadatik orain arte, erregai fosilen gatik sortzen ari garen klima aldaketaren fenomenoa. Zer gertatu da erregai fosilak erretzeagatik sortzen ditugun emisioekin? Ze dinamika izan dugu? Beti berdina izan dugu, ez? Eta nik uste erradiografia bat egitea interesgarria dela, ez? Hor ikusten duzue, erregai fosil ezberdinen jatorria, gasa, edo petroleoa, edo ikatza, zenbatekoa izan den, gigaton eta milioietako toneladak, metatze ditugunak bai ozeanoetan, bai lurrazalean, eta bai batez ere atmosferan, eta horrek ere sortzen du beroketa. Ikusten dugu, eta hori fletxa berdeak esaten duna da, adibidez, Bigarren Gerra Mundiala pasa da, ja, 3. hamarkadan gaude, industrializazio prozesu oso potenteak batez ere lehenengo mundu honetan, eta, gora eta gora doazela erregai fosiletatik eratorritako emisioak. Ikusten bildin badugu, 80. hamarkadatik 2000. urteraino, gutxi gora 2 hamarkada horiek ikusten dugu, oraindik gora eta gora doazela. Igual ez, tasa hori oso azkartu horietan, handi horietan, baina oraindik nahiko goruntz emisioak. Eta gero interesgarria da, 2000. urtetik aurrera berriro izugarrizko gorakada ematen dela emisioetan, ez nago hitz egiten Bilboz edo Euskal Herriaz, hitz egiten naiz mundu guztiaz, mundu guztia kontutan hartuta. Eta, hori da pixka globalizazioa. Globalizazioak egin duena izan da, globalizazio ekonomikoak egin duena da, iaia munduko herrialde guztien metabolismoa azkartzea. Errentak izugarri igo dira, bataz beste, ez dut esaten noren errentak igo dira, baina bataz beste asko igo dira munduan, 3. munduan ere bai, eta jakindare populazioa gora doala, munduko populazioa gora doala, asko azkartu da metabolismo ekonomikoa,
eta horrek eragintu emisioak ere asko igotzea. Eta ja, azkeneko hamarkadan, orain ikusten dugu, ja, Pariseko akordioa egonda eta akordio politikoak eta ja, klima aldaketa daukagu gure egunerokotasunean, gure teleberrietan, gure irratietan, gure egunkarietan, oraindik ere, eta akordio politiko potoloak izan da ere, oraindik ez garela gai izan tontorra jotzea eta ja emisioak beruntz eramatea. Ikusten dugu, sistema klimatikoa berak fizikoki izugarrizko inertziak dauzka, gu ekonomikoki eta sozialki ere bagara animali batzuk oso inertzia handikoak. Eta akordio politikoak izan dare, eraldaketak asko kostatzen zaizkigula egitea. Eraldaketak edo iraultzak. Iraultza energetikoa hitz egiten dugu eta iraultza, eraldaketak, baina zenbat kostatzen zaigun akordioak egonda ere, gizarte antolatua, koordinatu eta aldaketa horiek egitea. Bueno, hemen ikusten duguna da, azkeneko 6 hamarkadetan gutxi gora bera, gora eta gora jun direla emisioak. Eta hor, puntu batzuk jarri ditut, puntu historiko batzuk. Eta hemen zaudetenok asko gogoratuko zareta ze gertatu zen 1973 urtean. Goratzen duzue mundu mailan ze gertatu zen 1973 urtean? Ni jaio nintzela, baina hortaz aparte, ze gehiago gertatu zen. Petrolioaren lehenengo, esan dute lehenengo, batzuk beste batzuk esan dut bigarren krisia. Erregai fosil bat. Horren prezioa izugarria handitu zen, hori badago ere lotuta OPEC eta ekialde hurbilean izandako, arazo geoestrategiko eta geopolitikoekin, gaur egun ere pilpilan daudenak, eta 1998an ere bai, beste petrolaren krisi bat gertatu zen. Horrek zer eragiten du? Baliabide baten prezioa asko handitzen denean, petrolearena, munduko ekonomia ezberdinek, ze egiten dute, petroleo gutxiago kontsumitu, garestiagoa delako. Petroleo gutxiago daukagunean gure ekonomietan, ekonomia funtzionatzeko zailtasun gehiago dauzkagu. Langabezia gora juten da, ekoizpena murrizten da, krisi ekonomiko bat, hain zuzen ere. Eta horietan ikusten dugu nola, badira momentu batzuk non mundu mailan ere hori nabarmendu egiten da eta emisioak ere bera juten diren. 1991an, ze gertatu zen? Bartzelonako Olimpiada baino urte bat lehenago. Mundu mailako fenomeno politiko handinetako bat, 20. mendean. Irakeko gerra, 93 edo 91, lehenengo golkoko gerra, bai? Petrolioa ere hor daukagu dantzan. Ze beste zerbait gertatu zen? Sobietar batasunaren gainbera, pum! Eta, horrek ere egiten du, jeistea, gero ze gertatzen den 2008an, ezagutzen dugu, orain dela oso gutxi, krisi finantziero globala, emisioak bera, eta ze gertatzen den 2018-19an, pandemia, berriro. Krisiak, mota ezberdinetakoak, eta horrek guztiek eragiten dute, moteltzea metabolismo ekonomikoa eta horrek eragiten du erregai fosil gutxiago erabiltzea eta emisioak pixka jaistea. Baina zer ikusten dugu, eta hori da niretzat interesgarriena, urte bat eta gero berriro bagaudela krisia baino lehenagoko egoera berdinean. Edo erregai fosilak erabiltzeko edo metabolismo horretara bueltatzen garela, normalidadera bueltatzen garela. Zenbat aldiz hitz egin dugu pandemia geundenean normalidade batetara bueltatu nahi dugu, eta nik esaten nuen, baina ze normalidaderan nahi dugun bueltatu, definitu ezagun zer da normala eta zer ez da normala. Hori da radiografia bat esateko gu hemen bizi garela. Ez dakigu orain ze gertatuko den. Orain dela gutxi egonda herrialde arabetan egonda goi gailur bat, Pariseko horren antzeko bat, eta ja esaten dugu, tontorra joko dugula eta ja beruntz jongo garela emisioetan. Ikusteko dago, bai? Ikusteko dago. Pasako dut azkar, klima aldaketaren hau zan Pariseko akordioa, denak oso pozik, orain dela 10 urte. Ez dakit hain pozik ongo lirateken horrelako grafika, azkeneko 10 urtetako grafika ikusita gero. Batez ere,
Pasago eta bizkat azkar, klima aldaketaren inguruko asuntoa da, eta gero galderarik bai duzu klima aldaketaren inguruan, bueltatu gaitezke grafika hauetara. Biodibertsitate krisi izugarri batetan bizi gara ere bai. Biodibertsitatea da bizitzaren aniztasuna. Bizitza, ez gurea. Bizidun, planeta bizirik dago, esan nahi dut, geologiatik haratago, milioika espezie bizidunen arteko mosaiko edo tapiz konplexu bat gara. Gu gara espezie oso garrantzitsu bat, potere oso handiarekin, beste espezieekin konparatuz. Baina batzutan kostatzen zaigu ulertzea gure gizartean, gure historikoki, gure kultura, eta gurea ez dut esan nahi bakarrik Euskal Herrikoa, bizkat mendebaldeko kultura honetan, ez garela bakarrik bizi. Eta gure ondo bizitzeko behar dugula hor kanpoan dagoen bizitza hori ere mantentzea. Konektatuta gaudela. Modu oso, batzutan zientziako ezagutzen ez duen moduetan ere. Eta hemen bi kontzeptu daude. Konektatuta egotea, ekonomia konektatuta dago naturaren ondasunekin, edo lehen esan dugu, petrolioarekin, baino egurrarekin, eta hainbat gauzekin, urarekin, eta gauza da hori, eta beza da konexioa. Guk kognitiboki, guk gure buruarekin, gure kulturaren bidez, gure hizkuntzaren bidez, gure ikusmoldeen bidez, ze konexio mota daukagun naturarekin. Eta hori dira bi plano ezberdin. Eta askotan, hitz egiten dugunean, natura beharrezkoa dugula, edo ekonomia berde bat behar dugula, hau da, natura zaindu behar dugula, askotan, konektibitate hori egiten dugu, ekonomiarekin, osasunarekin, gure aisialdiarekin, baina ahaztu egiten zaigu konexioa hitz egitea. Guk konexiorako behar batzu dauzkagu, beste gizaki batzuekin, hori oso argi ikusten dugu, baina baita ere naturarekin, oso modu ezberdinetan. Psikologikoki ere bai. Hori da, kontaktua eta konexioa niretzat bi ideia oso ezberdin dira. Eta ekonomiak kontaktua hitz egiten du. Ekonomiak badauka kontaktua naturarekin. Eta fluxuak. Konektatuta daude, oso modu ezberdinetan. Baina niri asko interesatzen zen naturarekiko konexioak. Gure ongizatean daukan eragina. Edo deskonexioak. Naturarekiko deskonexioak zer eragin daukan gure ongizatean. Gizarte bezala, ez norbanako bat bezala, gizarte bezala. Eta gero eta mundu urbanitago batetan, eta mundua gero eta urbanitagoa da, deskonexioaren prozesua ere gertatzen ari da. Batzuk esan gute, baina konektatu gaitezke online bidez. Eta egia da, ez dut esan nahi naturarekin beti konexio fisiko bat eduki behar dugunek. Batzutan ere izan dezakegu artistikoa, espirituala, baina beti egon behar da nik uste dut ere bai hor oinarrizko funtsa bat dela konexio fisikoa. Eta, ere ez bakarrik ekonomia, eta ingurumen politikek, ingurumena babesteko politikek askotan doaz kontaktua bermatzea, naturarekin kontaktua bermatzea, konexioa bermatzea baino. Eta hemendik, ingurumen soziologo batek esaten duen bezala, mundua ulertzeko edo hautemateko eta arekin konektatzeko modua gizartean eraikita dauden prozesu kognitiboen eraginpean dago. Hau da, gure prozesu kognitiboak, guk gure burua nola ulertzen dugun, guk kanpoan daukagun hori, natura deitzen diogun hori nola ulertzen dugun, eta orduan konexio hori nola ulertzen dugun, zertarako den, hori kulturalki ematen den prozesu bada, hori ez da zerbait objektiboa, guk sortzen dugu gure buruan, guk sortzen dugu zergatik, ze motatako konexioak behar ditugun, natura zer den eta barrori, bai. Eta hau esatea beharrezkoa da, eta hau gizarte zientzietatik asko aldarrikatzen ideia bada, balioetaz hitz egin aurretik. Eta orain balioetaz hitz egingo dugu. Normalean,
jasangarritasuna hitz egiterakoan eta balioetaz hitz egiten dugu jasangarritasuna nahi dugulako. Bai? Osea, ni sartzen naiz zientzialeri bezala naturaren balioetaz hitz egiteko zergatik mundu jasangarri bat nahi dudalako. Hori da nire helburua. Nik badokat helburu bat gizaki bezala, pertsona bezala. Eta zientzialari bezala nahi dut ulertu ze prozesu eduki ditzazkegun eman daitezken edo ze blokeo mota egon daitezken mundu jasangarri horretara pasa alizateko. Hori da nire zientziaren motivazioa. Eta orain arte, jasangarritasuna hitz egiterakoan, la sostenibilidad erderaz, beti 3 arlo hartu ditugu kontutan. Ekonomia, natura eta gizartea. Eta nik beti esan dut, ez nik bakarrik, zergatik 3 hauek. Osa, 3 kajoi sortu ditugu, eta kognitiboki horrela ulertzen dugu. Zer da gizarte bat, zer da natura eta zer da ekonomia. Eta nik esaten dut, ezin da ekonomia ulertu natura gabe, baina ez da zati hau bakarrik. Gero, erakutsiko dizut beste modelo kognitibo bat, gizartea, ekonomia eta natura nola dauden kokatua ikusteko. Baina hori, orain dela 30 bat urte, 80. hamarkadatik, hau izan da jasangarritasunaren metafora. Lortu behar dugula oreka bat 3 gai hauen inguruan, eta oreka da pertsona irrifarretsu hau, eta hori lortzen baldin badugu, hor lan egiten baldin badugu, lortuko dugu jasangarritasuna. Eta orain arteko politika ekonomikoak eta ingurumen politikek oraindik daukate metafora hau buruan. Eta nik hau apurtu nahi dut. Eta nire zientziatik esan dut, hau ez da horrela. Ez dago gizarte bat, ez dago ekonomia bat, eta ez dago natura bat. Errealitatea ez da horrela. Hori da modelo, hori da guk daukagun modelo kognitibo bat. Gure burua, pixkat mapa bat bezala. Mapa bat behar dugu, non puntu batetik bestera juteko, eta errealitatea horrela irudikatzen dugu. Nik esan dut, honek ez digula lagunduko. Lagunduko digunaretzat da ulertzea ekonomia, biosferaren edo naturaren subsistema bat dela, eta bi sistema hauek denbora guztian elkarrekin lotuta daudela. Ez dagoela gizarte bat hor, ekonomia bat hor eta natura bat hor kanpoan. Eta horrela ikusiko bagenituzke gauzak, kognitiboki gure eredua, gure metaforak aldatuko bagenitu, gauza asko aldatzeko gai izango ginateke. Eta oraindik uste dut ez gaudela prest. Gure gizartea ez dagoela prest pausu kognitibo hau emateko. Nik uste nuen pandemiaren garaian, aukera bat izan genuela, eta uste dut galdu dugula ere bai. Hor jendea konturatu zen, pandemia ere bai, hor badago naturarekin erlazio bat, nola, pangolina, nola zan, pangolina, eta urbanizazio prozesuak, eta txinan, hor natura, hor natura duzustatzen ari gara, eta hor konexio bat sortu zen, eta horregatik bira gertatu da mundu mailan, eta zintzialari basegiten horrelako pandemia gertatzeko boletoak bagen euskala, patrikan, eta horrendik badauzkagula, horrelako beste bat gertatzeko, auskalo noiz, baino, eta horrela ulertuko bagenu gure ekonomia, gure metabolismo ekonomikoa non kokatzen dugun, zeinek behar du natura bat, behar du babestuta egon behar da natura bizi eta funtsean babestuta dagoen natura bat, orduan ekonomia segurazki, beste ekonomia eredu bat beharko genuke, segurazki zoriontasuna edo ongizatea beste modu batera ere neurtuko genuke, irudikatuko genuke, konexioak eta ez bakarrik kontaktuak, naturarekiko kontaktuak kontutan hartuko genituzke, eta bar luze bat, bai? Hori pixkat abstraktoa. Eta bukatzeko, eta nik uste hemen honetaz ere hitz egiteko ekarri induzuen balio eta hitz egiteko, bueno, azkeneko 4-5 urtetan tokatu zait Nazio Batuetako txosten bat koordinatzea, 100 aditu izan ditugu, eta politikoek, 150 estatuen ordezkariek zientzilarioi galdetu ziguten, esango aldiguzue zer den naturaren balioa, eta nola neurtu dezakegu, eta zer egin dezakegu jakintza horrekin gure politikako bebagoak izan daitezen mundu jasangarriago batera jun alizateko. Hori izan galdera. Eta orduan, 5 urtetan,
hori aditu talde izugarri handi bat, mundu guztiko ikerlariok elkartu ginen, eta txosten hau idatzi genuen, Iñakok komentatu du, hau artikulotxo bat atera genuen aurreko udan, pixkat, honen sintesia azalduz, bai, azkenean artikuluak oso motzak izaten dira, baina interesa auki ezkero, Googleen sartu eta naturaren balioetaz egon daiteken errebisio sistematiko, zientifiko potentenetako bat hemen eukiko zenukete, ez? Zer esan genien estatuien ordezkari guzti hoiei, 150 ordezkari, estatuko ordezkari hoiei, eskatu ziguten ez? Mesedez, azalduko diguzue, 5 urte geroago, aurrek 2022an esan genien. Bueno, evidentzia nahiko handia da, esateko, hainbat gauza esateko, eta hemen azalduko izkizut pare bat gauza bakarrik. Politika ekonomikoak eta beste motatako politika importanteak zeintzuk gure mundua mugiarazten duten, naturaren garrantziaz jabetzen direnean, ez dira beti jabetzen eta bat askotan txikira jolasten da ingurumenarekin, naturarekin, baina, kontutan hartzen denean, eta askotan hartzen dira, ekonomiak behar duelako naturak sortutako fluxu egonkor bat, hau bai, mineralak, edo petroleoa, edo ur garbia, edo aire garbia, edo hainbat ondasun. Normalean, merkatuaren bidez, ulertzen ditugu baliabide naturalen balioa. Eta orduan esaten dugu, baina badakigu, merkatuak ez duela beti ondo funtzionatzen, eta, merkatua eskari eta eskaintzaren arteko joku bada. Baina gure eskaria, gizartearen eskaria, ez baldin badago konektatuta guztiz naturarekin, naturari ze eskatzen diogu, eta zertarako eskatzen diogu hainbat gauza. Halarik, galdera horiek izan dere, konturatu gara, eta hau da, evidentzia zientifikoa, 3 modu daudela natura, esango dut oso modu intuitiboan, natura balioztatzeko edo justifikatzeko, zergatik natura edokan balio bat, 3 modutara azaldu ezakegu. 3 balio mota daudela esan genezake. Eta asko simplifikatzen ari naiz, baina gutxienez etxera ideia bat eramateko. 3, ez da inbeste, ez? Bat da, natura behar du gure ongizaterako. Horregatik da garrantzitsua, horregatik ematen diot nik balio bat naturari. Gure ekonomiarako, baliabide naturalak behar ditugulako, gure metabolismo ekonomikoan. Lehen esan du petroleotik, hainbat gauzetara, ez? Hemen daukagun iaia guztia naturatik dator. Gure txipa, gure, hainbat iaia dena, ez? Baina esango nuke ez, ekarrik ondasun materialak, gure osasuna ere, esan dugu, osasunak ere behar du natura eta ingurumen sano bat. Hau da, natura erabiltzen dugu instrumentu bat bezala guri ongizaterako. Eta hori oso intuitiboa da. Eta horren kontra ezin gara egon, hori da evidentzia bat. Natura gure ongizataren instrumentu bat da. Nola erabiltzen dugun instrumentu hori, teknologia guztia bezala. Ondo edo gaizki edo, baino, instrumentu bat da. Natura guretzako beharrezko instrumentu bada. Eta natura hitz egiten dudanean, zer da natura? Hortaz hitz egin dezakegu, baina bota zuek pentsatu zure egunerokotasunean natura zer den, eta konturatuko zarete, pentsatzen ari zareten hori erabiltzen dugula. Erabili, bai? Materialki edo inmaterialki, inkluso artista batek erabiltzen du natura, bere inspiraziorako. Erabiltzen du, instrumentu bat da, bere ongizaterako artista bat bezala. Enpresari batek, produzitzen du, ezakit, Ikeak, ez? Dena egurrezkoa. Egurra erabiltzen du, ekartzen du Malasiatik, ezakit nondik, eta bar, adibide infinitoa iaia dauzkagu, ez? Balio instrumentalak, oso importanteak. Baso bat, babesten dugunean, klimari aurre egiteko, sistema klimatikoa pixat erregulatzeko, basoek metatzen dute karbonoa, eta guazen basoak babestea
sistema klimatikoa regulatzeko. Hori da instrumentu bat, guk nahi du klima sistema estabilizatu, nolabait egonkortu gure ongizaterako batez ere. Eta orduan esan dugu guazen baso hau babestea. Osea, baso hau instrumentu bat da, ez dugu eroste, ez da merkaturatzen, merkaturatu daiteke karbono tonelak merkaturatzen dira, baina orokorrean printzipioa da baso hau niretzat instrumentu bat da nire ongizatea edo nire komunitatearen edo planetaren ongizatea, planetan bizi garen pertsonen ongizatea babestu ahal izateko. Hori balio instrumentala ditzen zaio. Baina filosofoek esango lukete, eta, por cierto, ekonomilariok bakarrik balio instrumentaletaz pentsatzen dugu, bakarrik. Eta gehien bat, merkatutik pasatzen direnak. Merkatutik ez baldin badira pasatzen, ez ditugu kontutan hartzen. Hori arazo bada, ekonomian arazo bada, ze badakizuen nork esan zuen, lo de ez de necios confundir el precio y el valor, ez? Gauza bat balioa izatea, eta beste gauza bat, balio hori merkatuan prezio bat izatea. Bi gauza ezberdin dira. Baina ekonomilariek esatute, preziorik ez baldin badu, ez zait asko inporta. Ez da nire kontabilitatean sartzen, eta orduan askok esango luketa, guazen ingurumena eta naturari prezio bat ematea, horrela ekonomilariek eta politika ekonomikoek kontutan hartuko lukete. Eta honetaz hitz egin dezakegu. Ze hau eztabaida oso bizia da. Ona da edo ez da ona, naturari prezio bat esartzea edo ez. Pragmatikoki, filosofikoki, eta segurazki erantzuna ez da. Bai, ez. Hor dago tono gris asko daude horren inguruan. Balio instrumentalak komentatu ditugu oso importanteak gure bizitzan egunerokoan, kontziente gara natura dela gure instrumentu bat, gure ongizatea babestu izateko. Eta gure da norbanakorena, gure komunitatearena edo dena dela. Baina esaten nuen, eta filosofoek esango lukete, hori oso simplea iruditzen zait. Ze baloreak dira printzipioak. Nire bizitzak gidatuko dituzten printzipioak dira nik dauzkan baloreak. Adibidez, askatasuna, zaintza, reziprozitatea, eta hainbat. Dira gure bizitza gidatzen duten printzipio horiek filosofoek horri ere baloreak deitzen diote. Baina, klaro, hori da beste dimentsio oso ezberdin bat. Horri deituko digu, balore orokorrak. Guk behar ditugunak, denok dauzkagunak, batzuk partekatzen ditu gure kulturan antzekoak dira, baina igual Malauiragoaz eta hor dauzkaten printzipioak eta baloreak ezberdinak dira. Edo erlijioarekin ere zerikusia handia daukate, historikoki jundirelako txertatzen gure DNA soziologiko batetan. Baina filosofoak haratago jongo lirateke naturaz hitz egiterakoan. Ez printzipioetaz, naturaz. Eta esango lukete, ze gertatuko litzateke, hau da, filosofoi asko gustatzen zaie, halako adibideak jartzea, ez? Logikoak eta logikaz haratago ere bai, ez? Gizakiok existiko ez bagina. Natural, oraindik imaginatu natura oraindik hor daudela, espeziak eta dena, basoak eta dena, baina gizakirik ez. Naturak balore izango luke? Claro, puntu instrumental batetik esango nuke, ez. Baina filosofo askok esan dute, naturak berezko balioa du. Gu existitu edo ez. Eta horrez nahi sartuko eztabaida mamitsu filosofiko horietan, eta filosofian ere kontrako jarrera daude eta tono gris ezberdina daude balio intrinsikoetaz hitz egiterakoan. Claro, hori abstraktu egia da, ideia horiek politikara eramateko eta jasangarritasuneko politikak egiteko. Gu existitzen gara. Baino, gizartean, badauzkagu ideia batzuk non azaltzen ditugun naturak eskubide batzu dauzkan, orain badaude mugimendu animalistak, ez? Baina, esan du, eske hau, babestu beharko genuken zerbait da. Eta ez da zergatik niri ongizate bat ematen didalako, baizik eta, eske nik uste dut moralki edo etikoki hau babestu behar dela, edo espezie hau babestu beharko litzatekela. Eta horreri gara asko gerturatzen balio intrinsekoetara. Ze ez gara hitz egiten ari, zergatik espezie hori, edo zergatik baso hori, edo dana dela niretzat instrumentu badan ere ongizaterako. Oso intangiblea den arrazoi bat izan daiteke. Eta hor daude ja printzipioak, morala, etika, eskubideetaz hitz egiten hasten garenean da guk sortze ditugu eskubideak gure
edo eskubideen inguruko burutapenak edo refleksioak gure buruan, gure murmuinean, eta zen dugu, animaliek edo dana dalako beste espezie horiek ere eskubidea eduki beharko lukete gu daukagun bezalaxe. Bai? Ari gara nolabait balio intrinseko eta ari gara hitz egiten ere bai. Eta talka, eta guztet ja bitor dagoelak, juna amaitzen, baina badago talka izugarri handi bat, munduko hainbat txokoetan eta seguro Euskal Herrian asko aurkitze ditugula, non naturaren babesaren diskurtsoetan, badaude bi diskurtso nagusi, hori, eske etikoa da, eta hau horrela izan beharko luke, gure kultura eta gure ikusmoldearen arabera, hau defendatu eta natura babestu beharko genuke, eta bestea da, eske babestu behar dugu, guretzat instrumentu hori betirako behar dugulako, jasangarritasun horretan, eta hori da ekonomia berdea pixka bat, mantendu ezagun natura, funtzionala, ekonomiak jarraitu dezan produzitzen eta ekonomiak eman dezaken ongizate hori babestu izateko. Dira bi plano ezberdin. Bat pixka gehiago da deontologikoa bezala, morala bezala, eta bestea da oso pragmatikoa ekonomiatik datorrena. Eta beti ez datoz bat. Eta hemen Euskal Herrian eta hainbat txokotan ikusten dugu talka. Zergatik hau babestu behar dugun, eta zergatik ez digun hainbat garrantzia ematen, edo zergatik bai ematen dugu garrantzia, eta bakoitzak, komunitate txikia izan dare, balio intrinsekoak eta instrumentalak ez ditugu modu berdinean lehenesten. Bueno, eta hori, orain arte nahiko ezaguna zen, balio intrinseko eta balio instrumentalen artean talkak daudela, denbora guztian. Baina, badago beste balio mota bat, niretzat, agien esango nuke, pixkat, interesgarriena dena. Eta ematen du, beste bat, pues jazta, instrumentala eta intrinsekoa, zegeio behar dezu, horrekin ja badaukagu, ez? Justifikazioa edo nola artikulatzen dugun zergatik natura garrantzitsua den guretzat, gizakiarentzat. Eta euskaldunontzat, nik uste oso intuitiboa den beste arrazoi badaukagu. Natura hitz egiterakoan eta naturak zergatik den garrantzitsua. Eta horri, deitzen di, balore beste hirugarren mota horri deitzen digu harreman balioak. Ingelesez relational values. O valores relacionales. Eta semantikatik aratago, hemen linguistaren bat egongo balitz izango luke, edo filosofo bat, edo eske balio guztiak harremanezkoak dira. Harremanik gabe ezin dugu baloretaz hitz egin. Utzi alde batera semantika. Hirugarren mota hau, harreman balioek zer esan nahi dute. Gizakiok, espezie bezala, gizakiok, kognitiboki eta gure tokian tokiko eta kultura eta historikoki eta badugu behar bat edo badugu bizitzeko modu bat eta modu horrek behar du naturarekiko harreman ingelesez, hemen dago ingelesa asko dominatzen du norbait, euskarara itzultzeko meaningful, funtsesko erlazioak. Edo zentzuzko erlazio batzuk. Zentzutik aratago, nik uste funtsesko guk garena gizaki bezala adierazteko guk naturarekiko funtsesko konexio batzuk behar ditugu. Horregatik lehen hitzen dut konexioaz eta ez bakarrik kontaktuaz. Zergatik euskaldunontzat hau, eta ez esaten gu berezia garelako, gu bezala milioika puntu txiki daude munduan, ere, beraien intuitueki ideia honekin klik egin dezaketena. Gu, euskaldun bezala, zer egiten gaitu? Euskarak, adibidez, ez? Hori nahiko zabalduta dagoen ideia bada. Baina gure naturariko harremanare bai. Guk daukagun gure naturariko harreman hori eukiko ez bagenu, gure kultura oso ezberdina izango litzateke. Euskarare oso ezberdina izango litzateke. Hau da, gu garena ulertzeko, baina ez gu bakarrik euskaldunok, munduan dauden hainbat tribu, hainbat komunitate ezberdin, beraien burua ondo ulertzeko, hau da, bere identitatea zein den esartzeko, ezagutzeko, izateko,
naturarekiko konexio batzuk behar ditu. Horregatik, hori dira funtsezko harreman batzuk. Eta jende askok egunerokotasunean eta kulturalki ere horri ematen dio balio gehien. Naturaz hitz egiten dugunean. Horrek ez esan nahi jendeak ez duela natura instrumentu bezala ere onartzen edo balio intrinsekoak. Ez dut esaten jendeak simpleki balio mota bat lehenesten duen. Guk dauzkau 3 balio mota horiek gure buruan eta denbora guztian eta zerbait egin behar dugunean naturarekiko, lehenetsi behar dugu zergatik nahi dugun harreman bat eduki naturarekiko. Gure instrumentalizazio prozesu edo arrazoiarengatik, balio intrinsekoengatik edo harremanezko balioengatik, gure funtsezko harreman horiek. Abiz, Gernikako arbola, jarri dezakegu, zer da? Bueno, arbola bat, ez arbola bat, da, Gernikako arbola. Eta horrek adierazten du herri bat, identitate bat, kultura bat. Orduan, bueno, uste dut, Gernikako arbola dagoena da jatorrizko, ezakit, ja, zenbagarren belaunaldia, ez? Baina hala ere, jendeak ulertzen du hori dela, hori desagertuko balitz, ez dagola beste zuaitz bat hori ordezkatuko lukeenik. Hala, bajun Gorbei aldera, parkera hartu beste haritz bat, eta hor jarri, izango dute, horrek ez du balio. Hori da, bueno, karikatura bat, ez? Baina, gure herriko paisaia, guk txikitan paisai batekin eduki dugun harreman hori gu egin gaitu. Pertsona bezala, komunitate bezala. Hori galduko balitz, eraldatuko balitz, guk daukagun konexio bat galduko litzateke eta askotan ez dago zerekin ordezkatzerik. Bai, igual, egiten badugu autopista bat hemen, galduko dugu basoa, igual landatuko dugu beste baso bat beste nun baiten. Bioniztasuna besteko. Baina hor bizi diren batzuk esango dute, baina eske egin autopista honek sortzen duna da, nik naturarekiko neuzkan harremanezko balio batzuk galtzea, betirako, eta ezin dira ordezkatu. Balio instrumentalak ordezkatu daitezke. Ura txorrotatik hartu beharrean, jun naiteke supermerkatura eta ur botila bat hartu. Ura da, naturaren parte bada, prozesu bada, da beste karikatura bat. Balio instrumental asko ordezkagarriak dira. Harremanezko balioak ez dira ordezkagarriak. Eta konturatu gara, eta evidentziak dionez, jendeak bere egunerokoan, bere erabakiak hartzen ditu, naturarekiko erabakiak hartzen ditu, bai enpresaria baldin bazara, kontsumitzaile bat, dena delakoa, pertsona normal bat, zure egunerokotasunan erabakiak hartzen dituzu, 3 balio horiek lehen etxiz, denbora guztian. Eta egiten dugu implizituki, konstiente izan gabe. Eta askotan kontrasana dauzkagu. Gure nola lehen esten ditugu gure naturarekiko balioak eta gero gure ekintzak, askotan ez datoz bat. Eta konturatzen gara, batzutan ez da. Baino. Evidentziak dio politika dominantea potoloenak, politika ekonomikoak eta beste motatako osasun politikak eta harreman balioak ez dituztela edo gutxietxi egiten direla, ez direla kontutan hartzen. Batez ere kontutan hartzen dira balio instrumentalak eta batez ere merkatuetatik pasatzen direnak. Honek zer esan nahi du? Balio aniztasun izugarria dauzkagula munduan eta gure komunitatean, euskaldun komunitatean ikusiko genuke, bakoitzak bere herrian bere naturarekiko, beraien naturarekiko hainbat balio ezberdin daudela jokuan. Eta, klaro, 3 multzo azaldu ditute, instrumentalak, intrinsikoak eta harremanezkoak. Baina eske bakoitzaren barruan azpikategoria pilo bat daude ere bai. Hori ez dut hemen azalduko. Baina esan dut, aniztasun biologikoa dagoen bezalaxe, aniztasun biologikoa da bioniztasuna, fisikoa, espeziak, geneak, horiek dauzkatin funtzioak eta bar, eta biologoek eta ekologoek hortan dihardute gau eta egun ulertzen bioniztasunaren funtzioak eta ere badaukagu baloreen naturarekiko edo bioniztasunarekiko balio aniztasun izugarri bat. Eta horrek, eta aniztasun hori nondik dator? Kultura ezberdinetatik, guk Euskaldunon kultura hitz egin dut, baina Malauin egongo banintz edo Mexiko, Oaxacan edo Euskaldunun, bakoitzak bere harreman balioak ere modu ezberdin batetan irudikatuko lituzke. Oso ezberdin batetan,
bakoitza bere kulturan, eta bakoitza bere tokian tokiko ikusmoldearekin. Ezaberdina indigenak, Oaxacako indigena batekin hitz egitea, eta Manhattanen kafetegi batean lanean ari den bankuko, banku batetako langile batekin, edo hemen gutako batekin hitz egitea. Gure munduaren ikuspegia eta naturaren ikuspegia oso ezberdina da. Eta gainera, natura ulertzeko modua ere kulturalki definituta dago. Guk kristautasunatik, eta gure kultura erlijiotik ere asko daukagu, natura ulertzeko modu jakin batetan ulertzen dugu. Normalean, gure gorputzetik kanpoan dagoen hori. Gero ere esaten dugu, gustatzen zaigu esatea, gu ere natura gara. Baina egunerokoan, ingurumenaz eta naturaz hitz egiten dugunean, normalean beti objektu bat bezala irudikatzen dugu natura. Beste herrialde, beste kultura batzuetan hori ez da horrela. Eta hori oso nabarmena da munduko herrialde indigena gehienetan. Ezin dute kognitiboki separatu zer da natura eta zer dan gizakia. Ezin dute. Ez dutela nahi. Ezke bere ikuspegiak, bere munduaren eta naturaren ikuspegiak ez die albideratzen hori horrela denik ez da pentsatzea ere. Eta segurazki guk orain dela milaka urte ere horrela pentsatuko genuen. Baino, denboraren poderioz eta gure historia eta gure eraldaketa kulturalaren poderioz, agian gelditu zaigu horrelako zerbait, baino batez ere daukagu, mendebaldeko gizarteak daukan, batez besteko irudi hori, ez? Gu garela, hemen goian gaudela, piramidean, gero espezia daude, eta gaina espezia horiek hor daude, kanpoan daude, ez? Natura deitzen dugun kajoi horretan. 3 kajoi, goratu, ekonomia, gizartea eta natura. Guk lan honetan egin duguna, izan da batez ere sakontzea, ze kontraesan eta ze aukerak izan ditzazkegu gizarte bezala, naturaren balio aniztasuna hori behin ulertuta, gure politikak eta gure egiteko moldeak nola aldatu beharko genituzken mundu jasangarriago bat izateko, eta konektibitate hori gu eta naturaren arteko konexio hori kualitatiboki ezberdina izan dadin, hori gabe oso zaila izango baita bianistasuna babestea edo natura mundu jasangarriago bat, inkluso ekonomia jasangarriago bat izateko natura hori babesteko, ez? Da, paradigma aldaketa, eta paradigma aldaketa hori, kognitiboa, mentala hemen barruan daukaguna, oso zaila den aldatzeko, ere nolabait, ekonomiara eraman behar da, poliki-poliki, osasungintzara, eta hainbat sektoretara, ez? Eta hau da, ibilbide luze bat, segurazki, espero dut gertatuko dena, ez dena gertatuko hemendik oso epe laburrera, baina egin beharreko bidai bat egin izango dela, klima aldaketa hitz egiten dugun bitartean, eta temperaturak eta irautza energetikoa hitz egiten dugunean, ere hitz egin behar dugula, beste paradigma hau ere aldatu beharko dugu, bestela gaizki joango gara, beti atzetik joango gara, jasangarritasunaren historia honetan. Eta uste luzatu naizela, desente, baina, igual orain badazkagu ez dakit ordu laurden bat edo 20 minutu nahi baduzue, puxkat, gai honen inguruan edo beste antzeko gaien inguruan, puxkat, hartu eman bat izateko, ez? Bale. Eskerrik asko. Hoi den bezala orain zabaltzen da galderak egiteko txanda. Beraz, galdetu nahi duena mesedez altza dezala eskua eta mikrofona pasatuko zaio. Bestela badokat beste ordu bat hitz egiteko aukera, Osake, hobeto zerbait galdetzen baldin baduzue. Edo osnarketaren bat, bai. Ez dago galderarik.
Zuk seguro 10 bat izango dituzula. Nik egin dut hausnarketa bat azken zatian bota duzun ideiekin, torri zait burura, ez dakit noraino dauen horren, noraino ondo bideratuta nagoen, baina iruditu zait, azkenean zuk aipatu dituzu 3 balio mota batzuk, instrumentalak, funtsezkoak eta erlazionalak. Bueno, harreman balioak edo, berezko balioak intrinsikoak eta instrumentalak. Eta iruditu zait, paralelotasun bat dauela, behintzat nik hoberen ezagutze ditudan 3 korronte etikoekin. Utilitarismoa edo konsekuentzialismoa, behintzat horrela esaten da ingles eta gaztelaniaz, deontologikoa eta komunitarista. Esango nuke utilitarista o konsekuentzialista dela instrumentala, da zeintzu ondorio ditu egiten dudanak, eta orduan horren arabera balioztatzen dut modu batera bestera, o maila batera bestera, eta iruditzen zait desiragarriago ala arbuiagarriagoa dela. Berezko baliotan oinarrituta horrek niretzat paralelotasuna da deontologikoa, da zer hartzen dut ontzat eta zer txartzat, alde batera utzita ondorioak, ez? Kantek esaten zuen bezala, ez dut gezurrik esan behar naiz, gezurra esanez on bat aterako dudan, hori izango litzateke deontologikoa, eta komunitarista dagokio hain zuzen ere dauzkasun harremanei, beste herrikideekin dituzun harremanei. Orduan, alde horretatik, iruditu zait oso paralelotasun, ez dakit, interesgarria, eta esan duzun beste gauza bat, batzutan kontraesanak agertzen direla 3 horien artean, eta aplikatzen ditugula, 3, kontziente izan gabe ere, eremu moralean ere berdin gertatzen zaigu. Legeak egiten direnean, gehienetan jotzen da utilitarismora, baina deontologia beti egoten da hor. No matarás. Esate baterako deontologikoa da, guztiz. Ez da utilitarista. Eta komunitarista ere kontuan hartzen dugu, komunitate bateko kideak garelako, eta horri ere, kontziente izan gabe edo kontziente izan da, kontuan hartzen dugulako. Orduan, alde horretatik iruditu zait oso sailkapen interesgarri. Ez dakit, neu ere, burua joan zaidan. Ez bai, paraleltasun hori egon badago, gainera, harreman balitaz hitz egiten dugunean, harremanak, baina ez bakarrik naturarekiko harremanak, zuk esan duzu, gizakion arteko harremanak naturan ere gertatzen dira. Eta ezin ditugu ondo ulertu, tokia ulertu gabe. Nik, eta hau, eta ikerketak egin ditugu, egin genuen ikerketa oso interesgarria Iratiko basoan, ikusteko euskarak, klaro, Iratin daukazu iparralden, daukazu frantsesa, daukazu euskara, eta hegoalden, Nafarroan daukazu euskara eta gaztelania. Eta ikusi nahi genuen, horko biztanleen Iratiko balio mota hauek, baina batez ere harreman balioak, aber dauden erlazionatuta ere nolabait euskararen edo identitatearekin, eta ikusi genuen baietz. Eta hori oso interesgarria izan zen, baina ere ikusten dugu, edozein hiritan, Bilbon adibidez, baina guk Gasteizen egin genuen ikerketa, harreman balio oso importantea daude adibidez, etorkinek badaukate beraiek ulertzeko naturarekiko balio harreman oso interesgarri bat. Eta ez da natura, bioaniztasuna pentsatzen ari delako, baizik eta tokiaz, parke bat. Eta parke bat, beraintzat, da, parke berde bat, beraintzat, hirian ere natura bada, ulertzeko modu bada, baina batez era, konexioak sortzeko, harremanak sortzeko tokia. Beraien arteko beharrezkoa dauzkaten babes harreman horiek hor egite dituzte, ez dituzte egiten tabernan guk egingo genituzken bezala, edo liburutegi batetan. Beraiek egiten dute parke batetan. Eta parke horrek, beraientzat ez dauka balio instrumental bat, edo berezko balio bat, dauka harreman balio izugarria. Eta hori da, ingelesez place, euskeraz tokia da place, ingelesez. Ingelesez place
hitz horrek baduka konotazio asko ere sakonago bat. Hemen tokia ematen du dela gauza bat toki fisikoa. Baina tokia izan daiteke oso intangibleare bai. Zer da toki bat, ez? Zer da gune bat, ez? Eta gune hori izan daiteke fisikoa, parke bat, edo izan daiteke harreman gune bat, naturan. Eta hori adibide bat, hiri batetan, baina demagun edozein herritan, jendeak harremanak sortzen ditu oso toki konkretuetan. Eta toki horiek babesteko arrazoi bada, pertsonen arteko harremanak, aiton-amonak jobekin, edo etorkinak, edo dana dalakoa gizarte harremanak ere behar dituztelako, horiek behar dituztelako tokiak. Eta toki horiek askotan naturarekin konekatu ditzakegu, naturaren kontzeptuarekin. Orduan bai, ados, Eta uste dut, hemen Euskal Herrian, beste leku askotan ez bezala, gure naturarekiko harreman balioak oso potenteak direla. Ezin dugu gure izaera, gure identitatea, gure auzo, herri, gure askotan oso ondo ulertu harreman balio horiek gabe. Eta nik horri eman nahi diot garrantzia, bai? Esaten dugu, eta nire azkeneko diapoan esaten da, erderaz, pensar global y actuar local, edo alako gauza bat esaten da, ez? Eta nik esaten dut, bai, hemen, tokian tokiko naturaren babesa eta hortaz pentsatu nahi baldin badugu, pentsa dezagun zerk egiten ditu harreman balio hauek garrantzitsu. Hizkuntza, elkartasun sareak, eta horiek ez dira bakarrik gizartearen parte bat. Euskara ez da gizartearen gauza bat. Ere dauka zerikusia handia naturarekin. Etorkinen arteko harremanak ez da gizarte politikako gauza bat. Badaukate naturarekiko eta hirien barruan zer natura nola ulertzen dugunarekin badauka zerikusia. Horregatik esan, kajoietan gauzak sartzea, gizartea, ekonomia, natura, hori 20. mendeko paradigma bat izan dela eta haratago mugitu bar garela, ez? Eta horregatik harreman balioak erabiltzea, horren potentzialitatea ulertzea eta gizarte hobeago bat, eta natura hobeago bat, konexio hobeago bat sortzeko harreman balio hauek hobetu ulertu behar ditugula. Eta oraindik asko daukagu ulertzeko. Galderarik, honen aritik edo ez, edo aurrekoa. Berdin dio. Bueno, ez badago bestela, bai, hor. Bai, nire galdera da, daukagun ekonomia, zezuk oinarri bezala hartu duzu ekonomia. Ekonomia eta natura, da hori. Baina, azpian ikusten dut pentsaera eredu kapitalista bat dagoela. Zuk dinozu joan behar garela harreman balio horiek eta berezko balio horietara. Ados nago horrekin. Baina orduan, zer gertatzen da instrumentalekin. Baztertu behar dugu, betirako, bilatu behar dugu beste eredu ekonomiko bat, gizakiak zoriontsuak izateko. Oso galdera ona. Honek irekitzen du kutxa bat, esan duzu, zer egin behar dugu balio batzuk lurperatu eta beste batzuk babestu edo oso galdera ona da, eta ez dago erantzun simplea horrek. Guk esaten duguna lehenengo gauza da, eta uste dut nahiko intuitiboa dela. Datuek diote aniztasun biologikoa dagoen bezala, balore aniztasun bat dagoela. Existitzen dela, hori da faktuala, hori horrela da. Gero gure politikek ez dutela hori oso ondo kontutan hartzen. Sesgatuta daudela politika asko balio instrumentaletara, gehien bat, utilitaristetara. Eta hori, sesgori ulertzen ez dugun heinean,
jarrituko du zulo horretan. Orduan, utilitarismotik atera garela eta harreman balioei garrantzi gehiago eman, eta hori. Hori da bat. Baina horren deribada orduan da, zuk galdetu duzuna. Eta zer egiten dugu balio horiekin? Hor eztabaida dago, ez? Gauza bada balio aniztasuna dagoela esatea, hori da lehenengo pausua, hori onartzea, eta behin hori onartzen dugunean, zerbait egin beharko dugu balio aniztasun horrekiko, ez? Baina lehenengo onartu ezagun balio aniztasun hori dagoela, baina bai, eta hori da nire, gure artean, zientzilari askoren artean dagoen eztabaida bat, eta zen du, bai, segurazki, balio utilitarista batzuk, ez direla onak, ez nuke horrela hitz hori erabili behar, baina gutxienez, bai, balio harreman batzuen kontra doazela. Eta zuk esan duzu, bai, adibidez, ekonomia kapitalista batetan, bai, egia da. Ekonomia kapitalista batek behar baldin badu merkatuaren erramienta erabaki razionalak hartzeko, eta esaten baldin badugu, eta hori merkatuek funtzionatzen dute askotan oso ondo, baina merkatuetatik haratago badago bizitza bat. Harreman balioak eta deontologikoak merkatutik kanpo daude. Orduan, gure bizitza, gure antolatzen baldin badugu merkatuaren sistemapean bakarrik, batez ere, orduan, oso litekena da, balio deontologiko horiek, edo berezko balio intrinsekoak eta harremanezkoak, poliki-poliki erosinatzen jutea eta galtzen jutea. Hori da oso intuitiboa. Orduan, esaten dudanean, harreman balioak eta utilitarismotik haratago dauden beste balio horiek erdera esatena poner en valor, balio hitza denbora guztien erabiltzen gara, zentzu ezberdinetan, baina hori maigaineratu behar ditugula politiketan ere, hori ahalbideratzeko segurazki gure gizarte ereduak ekonomia eredua erabiltzeko modu aldatu beharko dela. Eta orduan esan dezakzu, arazo da eredu kapitalista bat? Segurazki ein batetan bai. Ez guztiz, baina ein batetan bai, eredu kapitalistak balio gehien ematen duelako merkatuak eta merkatuaren bidez kapital metatzeari. Orduan hori regulatu beharko da, edo aldatu beharko da, ez baldin badugu nahi, beste balio mota hauek maldan beran joatea, eta gero eta hori ere, eske hau konektatu behar dezakegu hizkuntza minorizatuekin, mundu globalizatu kapitalista batek eragiten duena da, hizkuntza batzuk oso dominanteak izatea, eta orduan hizkuntza txikiak baztertzea, eta horrelako paralelismo asko egon daitezke. Orduan, nik ez dizut esango zein den irtenbidea, baino gure eredu ekonomiko dominantea guk ezagutzen duguna, Bigarren Gerra Mundialetik aurrera modu oso dominantean daukagun eredu globalizatu hau, honi buelta bat eman behar diogula krisi sozioekologikoari irtenbide bat emateko, noski, niretzat, hori oso argia da. Nire kritika, nire ikuspegia dator, orain hitz egiten ari garen gai hau kontuten hartuz, gizarte kapitalista edo ekonomia kapitalista horrek eduki ditzazken ondorioak oso beharrezkoa dugun balio aniztasun hori babestu ahal izateko, ez? Utilitarismotik edo instrumentalizaziotik haratago. Baina oso eztabaida mardula da, Utzi behar dugu hemen, denbora joan zaigu, beraz utzi behar dugu, eskerrik asko nahi. Urrengo ekitaldia bideoarreta zientifikoan, datorren hileko 12an izango da, orduan egingo dugu urtero bezala Darwin eguna. Ez da egingo dugula, Darwin eguna da, egun horretan, 12, otsailak 12an, orduan izango delako, egun horretan izango delako Darwinen jaiotzaren urte hurrena.
urtero egiten dugu, eta urtero bezala egingo dugu. Eta egun horretan, bi saio hori berezia da, beti bezala, egongo dira bi islari. Bata Kontxi Lillo, hau neurozientzialaria da, eta berak ikusmenean lan egiten du, eta ikusmenaren eta ikusmen organoen evoluzioari buruz hitz egingo du. Eta beste da Asier Gomez Olibentzia, hau paleoantropologoa da, hemen ari da lanean, nazioarte mailan ere asko ibili dena, eta neandertalei buruz hitz egingo du. Neandertalekin lotutako azkeneko aurkikuntzen inguruan arituko da, mintzatuko da. Beraz oso emanaldi polita izango dugu, bi hitzaldi oso desberdinekin. Beraz, nahi duena etor dadila otsailak 12an, eta zuei eskerrik asko hemen egoteagatik.